Internet planetako gizaki militaristenek gerra nuklearrari zioten beldurraren emaitza bat da. Berriro ere, antzinako erromatar imperioaren garaiko esapidea errepikatu egiten da. Civis pacem, para bellum. Bakea nahi baduzu, prestazazu gerra. Horrela bada, sarea armadaren eraikinetako ordenagailuen artean lotura errepikakorrak sortzeko diseinatu zen. Baina gaur egungo internet sarea, mundu osoko telefono sareek eratutako ehundura bat da. Ordenagailuen arteko konexioa ahalbidetzen duena, dela modem baten bitartez, dela kable baten bitartez. Horrek guztiak edukien banaketarako eta komunikaziorako bitarteko boteretsu bilakatu du sarea. Sarean sartzeko, aski da software esploratzaile berezi bat izatea. Sarea testu bitartez kontrolatutako bitartekoa da, ez irudi bitartez. Horregatik, interneten informazioa bilatzeko, izki klabeak idazten ditugu. Esaterako, www.iru.com, www.armiarma.com, www.lurfoto.com, sareko webguneak edozein ekai edo zerbitzu esagutzera emateko, hezkuntzari naiz publizitateari buruzko informazioa emateko, baita nork bere burua goraipatzeko ere erabili ohi dira. Hitz teknikoak erabiliz, web horri bat agiri bat dela esan behar da. HTML formatua erabiltzen duena, sarean eskegitzeko eta erabilia izateko. Baina kaleko hizkerara itzuliz, web horria leiho bat dela esan dezakegu. Irudiak ikustea, informazioa jasotzea, mezuak bidaltzea eta hartzea, erosketak egitea eta 11 gauza gehiago egitea ahalbidetzen digun leiho bat. Ohiko web horri batek testua, irudiak, agiriko beste atal batzuk pantailaratzen duten botoiak eta beste web horri batzuekiko loturak izan ohi ditu. Hori ezaz gain, animazioak eta soinuak ere izaten dituzte. Web horrien sorkuntzan diharduten profesionalek esaten dute aurkezpen horririk onena errazena dela eta agiri elektronikoa gainkargatzea saihestu egin behar dela. Tamaina ertaineko grafiko bat, tamaina txikiko hainbat grafiko baino bizkorrago deskargatzen dela ere esaten digute. Orduan, zer tamaina izan behar du web horri batek? Ba, aurrean daukagun monitorearen tamaina, ez handiagoa, ez txikiagoa. Orduan, egin dezagun hausnarketa txiki bat. Segurazki, monitore handia duen batek erosoago ikusiko du web horri bat monitore txikia duen eta horri osoa ikusi ezin duen beste batek baino. Beraz, web horriaren tamaina, monitore arrunt txikienaren pantailaren tamaina berbera izan behar du. Hau da, 800 bider 600 pixelekoa, 15 azbeteko monitorearena alegia.